Korrika apirilaren zeian izango dugu Barakaldon. Erandeotik dator eta goizaldeko bostetan iritsiko da Urban auzora. Badakigu ordutegia ez dela bat ere egokia eta Barakaldar askok ezin izango dute egin goizegi delako. Baina udalekook goizean goiz jaikiko gara, Euskararen alde apostu bat egiteko eta garaiz iritsiko gara lekukoa hartzera. Hala ere, herritarrek euskararekiko konpromisoa agerian jartzeko aukera izango dute eta bezperan, hau da apirilaren bostean, udalak txikientzako jaiegun bat antolatuko du. Hortaz, korrika txikia egingo da hiriko ikastetxe guztiek parte hartzeko. Ekimena goizeko 10etan hasiko da bideoneran eta zenbait gun eta kaletatik pasatuko da. Bidionera, Herriko Plaza, Pormetxe eta San Juan eta Aldapa zeharkatu ondoren berriro itzuliko da Herriko Plazara eta goiz erdian paiasoen ikuskizuna egongo da. Jaiegunari amaiera emateko arratsaldean puzgarriak eta tailerrak egongo dira Herriko Plazan eta horretaz gain zirkorrika ikuskizunaz ere gozatzeko aukera izango dugu, baita berbena ere. Programazio honen bidez, alde batetik, korrikaren mugimendua parte hartzailea bilakatu eta nabarmendu nahi dugu, eta bestetik, motorrak jartzi nahi, martxan jarri nahi ditugu, herritarrak goizean goiz jaiki dezaten. Este año, la korrika llegará a Barakaldo el próximo 6 de abril. Esta es ya la 20 edición de la korrika, que se iniciará en Otxandio el día 30 de marzo y llegará a Barakaldo a la, 7 días más tarde. La pega es que lo hará en un horario que muy temprano, ya que entrará por Urban desde Erandio a las 5 de la mañana. Y muchas de los baracaldeses y baracaldesas que quieran participar no van a poder hacerlo porque es demasiado temprano, pero desde el Ayuntamiento vamos a madrugar para recoger el testigo puntuales, ya que este año el Ayuntamiento de Barakaldo ha comprado por primera vez 1 kilómetro para mostrar el apoyo y el compromiso con el euskera. Para ofrecer la posibilidad a todas las vecinas y vecinos de visibilizar su compromiso con el euskera, el Ayuntamiento está organizando una jornada festiva que incluirá distintas actividades para los más pequeños, los más chiquis, el día 5 de abril. Y bueno, desde aquí queremos animar a los baracaldeses y baracaldesas a que pongan el despertador el próximo día 6 de abril para ver pasar la korrika por nuestra ciudad y tomar parte en ella. Y bueno, conmigo está Iker Sagasti Beltza, organizador de la korrika en Ezkerralde, y bueno, os contará un poco más a fondo el recorrido. Bueno, es que te casco. Bai, bueno, lehen aipatu bezala, korrika Barakaldora helduko da apirilaren 6an, goizeko 5ak aldera, 5ak 5 gutxiagotan, asteazkenetik ostegunerako tarte horretan, bai, jendeak argiago izan dezan. Ordua oso goiz izango da, beraz, bueno, ba, horrek egia da, ba, bueno, ba, eragin dezakela, ba, nola, bura usteren bat, baina gau ez etortzen den guztietan bezala, korrikak irudi ederrak utziko dizkigu, eta ba, barakaldar pio batek hartuko du parte bertan. Ibilbidea izango da duela bi urteko berbera, Erandiotik etorriko da, gasolinotik hain zuzen ere, pero jango da Aldapara, hortik, Bagatzara, San Bizentera, San Bizentetik, Artabitarantz joango da, Rekaurtutik pasata gero Gurutzetatik Jan eta Lutxanara, eta gero berriro buelta eta joango da, bueno, ba, Arrandiraino eta Nahien Parkera, eta gero Nahien Parketik Sestaorantza. Gure herria korrika kutsiko du 6ak pasata, 6ak eta 10ean edo. Orduan, ordu betez korrika izango dugu geurean. Lehen, bueno, ba, aipatu dugun bezala, korrika ez da solik izango, ibilbidea ez da solik izango lasterketa, herrian, zorionez, bueno, ba, sekulako giroa dago korrikaren alde, sekulako mugimendua piztu da, korrika batzorda daukagu, non bertan Euskara Saila egoteaz gain, udalaren aldetik, ba, dauzkagun, ba, Euskara Elkartea Sasiburu, AEKA Bera, Bagatza eta San Bizenteko jai batzordeak, Errekaurtuko dantza taldea, Alasipo kultura elkartea, Jano eta Zuazortabitako oso elkarteak, Lutxanako herri mugimendu eta maila dantza taldea, Errontegiko gizartera egia eta inara aixea ditaldea, herri kolore, beraz, ikusia dugu, ba, orengoan, Barakaldon, sekulako bultzada jasotzen edela korrika, herri mugimendu eta udalaren aldetik, eta hori postekoa da. Horrez gain, udalaren laguntzari esker antolatuko ditugun jaiez gain, korrika txikian eta korrika nagusari begira,
izango ditugu beste bat kontu. Bertso korrika antolatuko dugu martxoaren 14an eta 21an Kilika Bertso Eskolaren eskutik, bai? Horrez gain gero, Kuestazio festak izango dira auzo gehienetan, martxoaren 17an Zuazuarte Abitian, 18an edo Egoizez, 19an Lutxanan, Bagatzan, San Bizente eta Rekaortun, eta Kuestazio egitearekin batera, festatxoak ingo dira, omentzako tailerrak, kalejirak, antzerkitzuak eta bar. Horrez gain, hogeian, alasipok, korrika bai, baina nora ikuskizuna prestatuko du Klara Campoamor kulturetxean, umei begira, eta bueno, ba, lehen aipatu bezala, hogeita maikan, bueno, ez du aipatu, argatu Lutxanan egingo da, korrika festa bat, martxoaren 21an, eta apirilaren 8an, Zuazon, Zuazortea Bitean eta San Bizenten. Eta horrez gain, korrika txikia eta korrika nagusia. Beraz, sekulako gitaragoa daukagu, korrika indartzeko eta korrika bultzatzeko, eta hemendik ere, ba, bueno, eskerona adierazi nahi diet guztiei, korrika batzaldeko kide guztiei. Eta, bueno, ba, Barakaldarrak animatu, parte hartzera korrikan, goiz altzatzera egun bat da, ez da inbesti izango. Eta, bueno, ba, gero korrikak ematen duen posa, ez da, geure egingo dugu guztiok, eta joango gara, zoriontsu eta laiago, lanera, edo eskolara, edo dena delakora.